Kike, badakizu munduan 7.000 hizkuntza inguru hitz egiten direla? Bai, hizkuntzen munduan bizi garela esan genezake, ezta? Zenbat hizkuntza hitz egiten dituzu? 10-11 oso motibatua nintzen hizkuntzekin eta erabaki nahi euskara ikasi. Zu galesa zara, euskeraz ari gara. Historia luzea. Nire ama bilbotarra da, umean nintzenean euskaraz hitz egiten zidan. Baina ez dut inoiz Euskal Herrian bizi eta praktikatu askorik. So we have a scale at Ethnologue to categorize where a language falls in terms of its vitality. Euskara non kokatzen duzue? Ez badago merkatu bat euskeraz, hizkuntza hil egingo da. Oso zaila da hizkuntz bat normalitzatzea, baina oso erraza da galtzea. Will you be able to guess where Basque language is spoken? Me personally, no. I'm not sure. Like Romania. Yeah. Okay. Hemen Londresen jendeak badu interesa beste hizkuntzak ikasteko? Londres da Kanada, globalizazio hori jendea badaka, nolabaiteko grina, gauza ezberdinak entzuteko, ikasteko. Baina azkenean ingelesa baldin bada zure ama hizkuntza, beharra ez dago. Zer da denbora? Batzuetan oso arin pasatzen zaigu eta beste batzuetan astuna suertatzen da. Zenba denbora pasa dezakezue zibau jirabiran ikusten? Orduak diruditen segundoak edo segundoak diruditen orduak. Ondo legoke denborarekin jolastu ahal izatea. Baina honek lege bat badu. Beti aurrera doala, etengabe eta mendera ezin. Eta gezurra badirudi ere, azken tribuaren berba saioak hizkuntzen inguruan esan beharrekoak esan zituenetik 10 urte baino gehiago pasa dira. Patek Filipek, Geneban sortutako erlojuak garestienetakoak dira. Aukeran nahiago kuku erloju bat. Alemaniako oihan beltzean tradizio handia dute aspaldidanik. Baina munduan, erloju famatu bat baldin badago, hori Londresko Big Bena da. 1859an hasi zuen bere funtzionamendua, eta harrez geroztik Erresuma Batuko simbolo nagusienetako bat bihurtu da. Izaro! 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 Ai, ama. Izaro! Txon! Zer egiten du tipo honek hor? Erki hasi dugu denboraldia. Goitik hasi behar genuela baino. Bueno, gutxienez, bobirik ez da ikusten, ez? Kike, jetxi mesedez min hartu baino lehen. Banoa, lasai, banoa. Hemen naiz. Tribuaren berbak saioaren lehen eguna eta berandu zabiltza. Bai, berandu eta goze. Hori ere bai. Venga, majo, guazen, ezagutzen dut toki polit bat. Mila 989. 7.000. Kike, badakizu munduan 7.000 hizkuntza inguru hitz egiten direla? Bai, azken batean hizkuntzen munduan bizi garela esan genezake, ezta? Hori da, baina arrozalek ez bezala, hizkuntzek beraien ezaugarri eta berezitasun propioak dituzte. Batzuk tamainan handiak dira, eta etorkizunari ez diote inongo beldurrik. Baina beste batzuk hain dira txikiak orain ere arriskuan dutela. Izaro, haze déjà vu sensazioa. Abai? Zer gaitik? Ikusle zarrek badakite zertaz ari naizen. Begira, hortxe duzu euskara. Euskara gure hizkuntza da. Eta euskararen eta munduko hizkuntzen inguruan hitz egiteko, badakin oren gana jo. Abai? Zuk itxaron hemen, bai. Dilan, aspaldiko. Opa, Izaro, aspaldiko zemuz. Ondo? Bueno, zu, Babeleko dorrean,
pozik biziko zinake. Bai, noski, bai. Hainbeste hezkuntzaekin gustura, bai. Zezuk ze harreman duzu hizkuntzekin? Ba, nik, adibidez txikitan, hizkuntza batekin izan un harremana, inglesarekin, baina urteak pasa ala, gero eta hizkuntza gehiago gehitu, eta orain egunerokoan, ez dakit zenbat hizkuntza hitz egin, entzun, irakurtzen ditut, bai. Zenbat hizkuntza hitz egiten dituzu? Komunikatzeko mailan 10-11 gaur egun. Batzuk Europakoak, beste batzuk ez dakit Asiakoak edo. Eta batzuk ikasi eta besteak ez dira azten? Hor geratzen dira? Enuke esango, Igual erdoildu pixka bat bai, baina 5 minutu hizketan eta bueltatzen zaizu guztia. Eta euskarara ere iritsi zara. Nola izan da bide hori, prozesu hori? Oporretan izan du ginen Ipar Euskal Herrian. Eta nik ordurako banekien, zela beste hizkuntza bat, kultura bat, zaitu nintzen pixka bat hitz egiten bertakoekin. Eta goatzen naiz, gu junginela hola atzerri itxura nabarmen izan zela, eta ni zaitu nintzen arratsalde hon esaten, eta aurpegia nola alaitu zitzaien, eta horrek eman zidan izugarrizko poza, eta agian horregatik, olako esperientziengatik izan zen, euskara ikasteko erabakia. Zer dela eta egin zenuten bidaia hori? Bidai hori izan zen amarengatik, nire ama orduan eta oraindik ere historialari bezala Euskal Herriko zorginkeria auziak eta aztertzen ari zen. Orduan bertara joan ginen, bertako gaur egungo zerak ikustera Euskal Herriko errealidadea. Orduan laguntzen nion amari 16. mendeko dokumentuak itzultzen. Eta niko batzen naiz gazteleraz izan zirela, baina tarteka akusatuen hitzak edo zeuden bezala, zeuden idatzita. Eta goatzen naiz, nik noski orduan nenekiken hitzik ere euskeraz, eta horrek ere impresio eman zidan, hau, zer da, ez? Zer da hizkuntza hau? Eta, gerora bueltatu naiz dokumentu hietara eta ulertu eta... Beraz, euskara deskubritu, eta jarraian nola ikasi zenuen euskara? Nola kasualitatez beste momentu batzuetan topoen nun euskaldunekin, euskararekin, urte haietan, 15-16 urte izango nituen. Eta justu unibertsitate garaian oso motivatuan nintzen hizkuntzekin eta erabaki nahi euskara ikasi. Normalien egiten dut nire kabuz oinarriak ikasi, gramatika, ahoskera, eta gero saiatu hizkuntza zein den praktikatzen, ez? Eta kasu hortan euskararekin jun nintzen barnetegi batera. Eta hori izan zen niretzako euskara ikasteko prozesu eraginkorrena. Gainera, Dilan, Bizkaian zagozenean nola egiten duzu? Bizkaia ez egiten dut. Bermioko laguneka zatzen naiz bermiotarrez eta bestelan ondarrun be zeu zertxu egiten dut, bai. Eta Siberuan? Sibeutarra emaiten duk? Eta prefosta, bai. Bestelan debiatiko nindiketzen. Zer da hau? Niretzako da pixkat urbilketa bezala kultura horretara, Euskal Herriak dakigun bezala badazka hainbeste euskalki, hainbeste azpi kultura edo tradizio. Eta, alba da euskalkia ondo, barruraino ekastea ongi, bertzenaz ez daki beste leku batzuetan, hitzak hartzen pixka bat urbiltzen ez jendeen gana. Euskarak nora eraman zaitu eta batez ere zer eman dizu? Egia da, aukera asko eman dizkidala, zultzaile bezala, Euskara Abenturan lan egin izan dut 3 urtez, hori biziki polite izan zen, eta euskara monitore hori da, xerpa izan nintzen. Baina orokorrean esango nuke, esperientzia horiek, ez, lagunak, aldi beren etxeko eta beti ere esotiko edo ezberdin iruditzen zaidan leku bat. Beti bueltatu naitekena. Euskarak asko eman dita, ematen segitzen du, beti irako uste dut. Gaur egun Edinburgoko Unibertsitatean euskara irakaslea zara. Nori ematen dizkiozu euskara klaseak? Momentuz bitaleazkat, hizkuntzakoak euskara ikasten dutenena, eta beste alde batetik euskal kultura, ingelesez ematen dudana. Ikasleak dira, ez dakit perfil oso anitzekoak. Orokorrean Britainiarrak dira, asko dire hizkuntza zaleak edo hizkuntza gustura ikasten dituzte, eta agian euskara ere gehitu nahi dute, igual Iberiar penintsulako hizkuntzak ikasi izan dituzte, eta horregatik. Gaztelania... Gaztelania, frantsesa ere, eta beste askorentzako agian, ez dakit, historia, bidaiatu izan dute Euskal Herrian, berbada baten batik familia dauka. Talde oso interesgarriak izaten dira, eta esango nuke gehien ezaugarritzen dituen zera da beraien motivazioa. Oso motivatuak dira. Plazer hutsa da behaiek irakastea. Zergaiti sustatu beharko genituzke hizkuntza gutxituak? Euskal Herriaren kasuan euskara, eta Eskoziaren kasuan Eskoziako gaelikoa adibidez. Nik uste zergatik hitzarekin oso lotuta dagoela beti zertarako, ez? Zertarako sustatu hizkuntzak, nik uste hor balioaz ari garela, ez? Normalien aipatzen da,
zerbaiten balio ekonomikoa, instrumentala, ez, kuantitatiboki. Hor argi dago, Euskarak adibidez milioi hiztun bat dituela, eta komunikatzeko beharra, eta hor badago balio kuantitatiboa. Baina nik uste askotan debate hauetan ahazten zaigula beste balio mota batzuk ere badaudela. Balio intrinsekoa, ez? Edertasun, berezko edertasuna daka hizkuntza batik eta horregatik, ez? Izan beharko luke. Eta hirugarren mota asko gustatzen zaidana, harreman balioa deitzen zaiona, ez? Harreman balioak dira, harremanean, ez? Hartu eman horretan, elkarrera ginean sortzen den balioa, ez? Azken baten zuk ematen diozuna, justu horrek ematen dizunaren gatik. Eta nik uste hori dela arrazoirik handiena. Komunitate batek nahi badu bere hizkuntza, kultura eta tradizioa sustatu, zer da hori baino arrazoi handiagoa. Londresen 7 milioi pertsona inguru bizi dira. Eta 3 hizkuntza baino gehiago hitz egiten dira. 4 pertsonatik 3 hizkuntza nagusia ingelesa da. Horrek esan nahi du, 2 milioi pertsonaren hizkuntza nagusia beste badela. Auzoaren arabera, poloniera, punjabera, urdua edo lituaniera izan daiteke. Baina orain egin dezagun denboran atzera, ezaguna den mapa batekin. Luis Luciano Bonaparte printzeak, Napoleon Bonaparteren ilobak, Euskal Herriko euskalkien lehen mapa argitaratu zuen 1863 urtean Stanford Geographical Establishment mapa argitaletxean. Langile onak izango dira, ze 160 urte baino gehiago pasata gero, oraindik ere lanean dihardutelako hemen. Mapa zinguratuta gaude, baina hemen jendeak Londresen jakingo aldu euskera mapa batean ondo kokatzen. Izaro, lan polita jarri dizugu. Will you be able to guess where Basque language is spoken and show it on the map? Me personally, no. No, no way. I'm horrible with geography and languages. Oh my goodness, geography. I need glasses. But I'm cute, and that's what counts. I'm gonna say here. That's South of Spain. Switzerland? Near Gibraltar. near? Gibraltar. Spain. Okay, so that will be in France. No. You're doubting about Switzerland, right? No. Yes. Why? Do you know which country is this? No. No? Geography. Please don't take that. That's it. Maybe here. It was here. I don't know. I'm not sure. This area? You said Easter. Maybe. I'm not sure. Maybe like here? Okay. So which country is that? Is that what Germany? No. I think it's spoken there. And what is there? Well, that's Italy. This is Paris. This is France here, and this is Germany. We don't know. Like Romania here. Okay. You have to look at a map. I'm going to say that's in part of Spain and France, I'd say. I don't even know where this is. This is Europe. Okay, that's beautiful. Okay. That's stunning. Is he here? Which country is that? Spain. Okay. Please don't say something else now. Oh, you're scaring me. All right, let's go right there. I figured it was on the border. Uh-huh. Here. Okay, I'm not that far off. So like a little north. Why Italy? Because of your accent. And it's My very, accent. very assumptive of the whole ordeal here. So what do you know about Basque language? I actually don't know much about it. I just know that it's a beautiful part of Spain. Not very nice, but I heard about the separatist movement. Okay. I believe that Basque is like somewhere near Seville. I've been to Romania and Bulgaria. Uh-huh. And it sounds like a region I've been to there. Okay. Do you want to know the answer? Yeah. Okay, so the Basque language is spoken in the Basque country. Yeah. And the Basque country is in this area. Yeah, so north. Oh, so in Spain and Portugal?
much people speak that. Oh? And over 1 million speakers. 1 million? That's more than I expected. Can you speak some for me? And bai, hau da Euskal Herria? Hey. Is it similar to French? No, it's totally completely different. Yeah. No way, I did not know that. Eskerrik asko. What is karikashko? Thank you so much. Eskerrik asko. Oh, different. Eskerrik asko. Ikusi dugu jendeak Londresen geografia ez duela gehiegi menderatzen. Agian, Euskal Herriaren eta Euskararen inguruko publizitate gehiago egin beharko genuke. Eta orain, goazen beste kontinente batera. Euskarak eta galesak bi gauza dituzte komunean. Hizkuntza gutxituak dira eta beraien mugetatik kanpo ere komunitateak sortzeko ahalmena izan dute. Euskarak Boisin, Idahoko hiriburuan, eta galesak Txubut probintzia Argentinarrean. Galestarrak 1875 iritsi ziren bertara. Besteak beste, etxean arriskuan ikusten zuten kultura eta hizkuntza babesteko helburuarekin. Gaur egun 10.000 hiztun inguru dira eta bizi-bizi iraunarazten dute hizkuntza. Elin, ba altzen nuen Patagoniako galesen berri. Ez naiz inoiz Patagonian egon. Ez, lastima. Ez, lastima handia. Bueno, Patagoniara ez zara joan, baina ara, Londresen elkartu gara. Bai, egia da. Hemen Londresen Eustonen geltokian, hau da gure geltokia Galesetik. Eta gainera, Londres nahiko importantia da guretzat, galestarrentzak. Hemen, gaur egun daukagu Londres galesko zentrua, eskola bat. Eskola bat, galesez erakusten da Londresen. Bai, modelo D bezala. Bai, badago. Elin. Bai. Zu galesa zara? Bai. Euskera zari gara? Bai. Nolatan? Historia luzea. Hasi nintzen euskara ikasten orain dela 35 urte. Eta egin nuen astero euskara klaseak. Galesen? Galesen, bai. Urte bat. Eta gero joan nintzen Amezketara. Amezketan izan ziren? Bai, eta han egon nintzen bi aste. Orduan, handik aurrera, erabili nahi dut asko, baina azkenean oso gutxi erabiltzen dut. Nahi nuke ni galesazuk euskero bezala hitz egin. Elin, zu Elen erakundearen lehendakaria zara, zer da Elen? ELEN zira European Language Equality Network, eta dauzkagu 165 kide, berrogei tamar hizkuntza, Europakoak, bai, eta 25 estatuan. Orduan, gure lana da, gure hizkuntzen alde, lobby egin, nazioarteko mailan, eta estatuko mailan, eta tokiko mailan ere. Eta gure kide Euskal Herrian da kontseilua. Ze hizkuntza biltzen dira? Euskara ere bertan egongo da noski? Bai, euskara, galesera, irlandera, eskoziako gailikoa, bretoiera, kornuaiara, frisiera, sami, galiziera, katalana, friul, sardiniera. Hizkuntza bien artean desberdintasun handiak daude, baina zein da egoera orokorrean? Gure hizkuntzak guztiak arriskuan daude. Badago noski hizkuntz batzuk oso gutxi hiztunle. Beste hizkuntzak eta igual milioi edo gehiago dauzkate. Baina arriskuan daude egoera juridikoa, edo ekonomia, edo komunikabideak, hezkuntzan. Eta badakigu oso zaila da hizkuntz bat normalitzatzea, baina oso erraza da hizkuntz bat galtzea. Gure aurrekoak, gure hizkuntzaren alde borroka egin zuten. Eta guk ere orain gure hizkuntzaren alde
borroka egin beharko dugu ere. Zu galesa zara? Bai. Galesaren eta euskararen egoeren inguruan zer esango zenuke? Gure bi hizkuntzek erdi milioi edo milioi hiztunle ditugu, ezta? Eta gure herrietan daukagu 3 milioi pertsona. Horretan antzeko gara? Bai, antzeko gara. Eta daukagu ere galez hizkuntzan maila ofiziala galez osoan. Baina daukagu arazo asko ere. Ze arazo nabarmenduko zen dituzke? Arazo bat daukagu gure arnaskuneekin. Badago gaur egun jende asko arnaskuneetik irira joan ziren eta hanbizi dira orain. Euskal Herrian bezala, hori. Eta horregatik gure arnaskune lagundu behar dugu orain, bestela galduko dugu. Eta beste erronkaren bat? Gure kasuan gaur egun bakarrik 135 ikasleak dakite galez hizkuntza. 135 irutik batek. Besteek ikasi dute galez hizkuntza frantsesa bezala eta ez gure herriko hizkuntza bezala. Zer helburu daukazuek galesok etorkizunera begira? Gure helburu ofiziala da 1 milioi hiztunle. Lortzea, bai. 130. Benetako helburua egon behar da 100%. Eli, zer iruditzen zaizu Babelgo dorrearen mitoa? Zer nahi dugu? Hizkuntz bakar bat munduan. Hori nahi dugu nire ustez. Ez edo nire hizkuntza. Arrapazank. Gizakiek zerura iritsi nahian, Babelgo dorrea eraiki zutenean, jainkoak haiez zigortzeko 11 hizkuntza sortu zituela dio mitoak. Baina badira, eleaniztasuna gehiegizko boteretik babesteko sortu zuela diotenak ere. Londresek ere baditu dorre altuak. Adibidez, hor ikusten duzuen hori, Xar dorrea da. Erresuma Batuko dorrerik altuena. Hala ere, ez da zerua ukitzera iristen. Hori bai, Londres Babelgo dorre erraldoia da. Eta bertako hizkuntzen artean, euskara ere badago. Garazigoia Londresen bizi da, ikusentzunezkoetan aditua da eta euskaraz idazten du. Garazi, eta zu, ari zara euskarazko liburuak berriro idazten, zezu badituzu hainbat liburu, Londrestik euskaraz idatzita. Bai, arena ez. Hori da, nahi nukena baino geldiago, baina berriro ere denborarekin daukadan borroka partikular horretan leku bat bilatzen, ez? Zu komunikabideekin lotuta egin duzu, zure ibilbide profesional gehiena BBC-n egon zara lanean, Sky'n egon zara lanean, une honetan ikusentzunezkoekin lotura daukan, aholkularitzan nazioarteko batean ari zara. Zure talaiatik nola ikusten da euskara bezalako hizkuntza gutxituen egoera mundu teknologikoki globalizatu hontan? Hasteko, nire mundutik hizkuntza gutxituak ignorantzia batetik ikusten dira, ez? Ez da egunerokotasunean jendeak kuestionatzen duen gauza bat. BBC etxe batean adibidez. Naiz eta BBC-k ere baduen galesezko atal bat, ez? Badu eta BBC-k noski badu beste konpromiso bat galesen edo Eskozian hizkuntza gutxituek daukaten balio hori azaleratzeko badu konpromiso eta edo obligazio bat, ez? Baina ez da inoiz gaienduko eta beti izango da hor bazterrean gelditzen den gai bat. Garazi, eta testuinguru horretan ze zirrikitu daukagu guk? Adibidez, nola erabili teknologiaren abantaiak, bai mundu globalizatu batean, baina aldi berean euskarari ematen zaio edo hizkuntza gutxituei ematen zaie beste plataforma bat, edo beste aukera bat behintzat, azaleratzeko lehen ez geneukana. Horiek aukera bezala ikusten dituzu? Bai, hor dago, ni optimista naiz, orduan izango du joera gehiago aukera horietan zentratzeko, ez? Baina adibidez, begiratu chatbotak edo hizkuntza ereduak hobetu zuaz. Orduan euskararen kalitatea interneten, webguneetan, baita ere hobetzeko aukera dago. Norberaren
erantzunkizuna da, adibidez itzultzaile bat edo aplikazio bat. Lehentasuna emango zaio ingelesez edo gaztelaniaz aukera hori ematea, ez? Baina guk intentzionalidadez joan behar gara euskeraz dagoen aplikazioa, ze orain badaude aplikazio horiek, ez? Orduan, ikusten dut tentsio bat, goitik datozkigun indarrak, teknologia indarrak, Google, Metak, Microsoftek, ez dute egin behar alegin berdine hizkuntza guztietara berdin iristeko edo leku berdin egiteko, ez? Baina aldi berean, guk badaukagu orain aukera lehen ez genaukan bezala, gu euskaldun bezala gure beharretatik edo nahietatik lan egiteko eta emaitzak egiteko eta guri interesatzen zaizkigun eduki horiek kanpora ateratzeko lehen ez genaukan hori. Orduan nik ikusten dut azkenean nola hausten dugu tensio hori norberak egunero urrats txikiak emanez eta guk eginez autu hori euskeraz dauden aplikazioak erabiltzeko edo guri interesatzen zaizkigun edukiek ateratzeko. Horrek noski, hiztunon eta erabiltzaileon konpromiso eskatzen du. Hori da, konpromiso hori eta nik pentsatzen dut bakoitzak erantzukizun horrekin egunero aldaketa txiki bat egiten baldin badugu eragin kolektibo hori handiagoa, inpaktu handiagoa izango dela, ez? Azken batean guk egiten ez badugu beste inork ez duela egingo. Guregatik ez du beste inork egingo. Zu, aspalditik bizi zara hemen Londresen, Garazi? Bai, 22 urte. 22 urte. Bai. Nola mantentzen da euskara Londresen? Gainera seme-alabak ere badituzu, transmisioa erresa da. Ez da erraza eta disiplina handia eskatzen du, egunerokotasunean, beraien bizitzan euskarak leku bat izateko, naiz eta ni naizen euskaraz egiten diedan bakarra, ez? Baina ez da hizkuntza kontua bakarrik. Hizkuntza eta identitatearen arteko lotura hori beraiek oso garbi edukitzea niretzat garrantzitsua da, ez? Beraiek esaten dute Britaniarrak direla, baina baita ere euskaldunak direla. Eta zer esan nahi du hemen jaio den euskaldun sentitzen den batentzat, zer esan nahi du horrek, ez? Nola zer esan nahi du? Bueno, ez dakit zehazke zer esan nahi duen, nik uste handitzen dihoazen einean, beraien kontzientzia baita ere eraldatu zuala, ez? Orduan, nire erantzunkizuna da, beraiek ulertzea, erentzat hori oso garrantzitsua dela, ulertzen dute hizkuntzaz gain, badagoela ezberdin egiten gaituen zerbait, Euskal Herria ezberdina dela, eta beraientzat hori positiboa da, ez? Eta konkretuki, harreman hori nola mantentzen da? Esfortzu handiarekin, egunero euskaraz hitz eginez, Euskal Herrira sarri joanez, gertutasun hori sentitzeko modu eraginkorrena han egotea da. Orduan, urtean 6 aste pasatzen badema dituztean, identitate hori beste modu batera garatzen da, ez? Ez da Londresen bizi diren euskaldunak ez dira, han ere ulertzen dute horrek zer esan nahi duen. Eta kultur kontsumoanetan jarraitzen dituztengo gauzak edo? Kultur kontsuma hor zailagoa da, ez? Nik esfortzu handia egin du beraiek irakurtzen dute euskaraz, liburu asko daude euskaraz, orduan nire eskutan dagoen egiten dut. Behin YouTubeen sartzen direnean, zaila da kontrolatzea hor egiten duten bidea, ez? Garazi, banimo langintza horretan. Eta azken galdera bat, hemen Londresen jendeak badu interesa beste hizkuntzak ikasteko? Ez dakit generalizatu dezakegun, ez? Azkenean horrelako hiri kosmopolita batean jendearen joan etorri asko dago eta kultura asko nahasten eta elkartzen dira hemen, ez? Horrek bere horretan sortzen du nik uste kuriositate bat beste hizkuntza batzuk ikasteko, baina azkenean ingelesa baldin bada zure ama hizkuntza, beharra ez dago hor. Galdera horren erantzuna nik uste ezberdina dela Londresen jaiotako ingeles bat egiten baldin badiozu, edo hemen urte asko daramatzan beste bati egiten baldin badiozu, ez? Jendeari galdetuko diogu. Primerat. Ingelesa mundu osora zabaldu da. Beraz, pentsa genezake, ingeles hiztunak eroso sentitzen direla, ia edonorekin, ia edozein tokitan komunikatzeko. Honek, ote du eraginik hizkuntzak ikasteko edo ez ikasteko? Galdetu dezagun. What's your mother tongue? English. English, okay. Korean. Korean, okay. English. English. The first language, Hungarian. Uh-huh. English. Okay. It's Gujarati. Gujarati. Yeah, have you heard about it? No. It's from India. It's a dialect we speak in India. English. Okay. Born in Australia, but my first language is Ukrainian. English. Okay. Swedish and Finnish. English. Okay. And do you speak any other languages? Do speak English and Chinese. French. Uh-huh. I did German at school. And a bit of Chinese.
English, Chinese. And a bit of Japanese, just a bit, yeah. English in Canada in school. And then French, Russian, and then Croatian. I learned a little Spanish, but not much Spanish, mainly kitchen Spanish, no good Spanish. I learned English at school. Tiny bit of Italian, but very. My second language is English. And then when I moved to Hungary for work, I learned Hungarian. Bit of French, bit of German, learning Spanish badly at the moment. I speak a little bit of German. And then I moved to Slovakia, so I learned Slovakian, and then to Croatia, and I learned Croatian. Wow. And why do you learn those languages? My mom is half Austrian. I wanted to learn another language, and Chinese because it was just very different to anything I did before. Okay. Some of my family members are from there, and I learned it in college. Because I was raised in China. Okay. We both feel that it's out of respect to the national culture, the national people, that one must learn the language. Because I can connect with people better. I think English people are terrible at speaking other languages, so you just don't want to be that guy, and I love spending time in foreign countries, so you want to be able to communicate. Because I'm a sushi chef, so I try to learn some Japanese culture. I was working with Dominican Republic, now. Because of your job? Yeah. And have you ever, used them? French and German, yes, a lot. Spanish, never in public. Okay. Please don't ask me. What could you say in Spanish? Oh my God. Soy vegano, no como carne, no como pescado, no bebo leche. That's really useful. That's useful for me, yeah, Okay. yeah. And the accent, it's really nice. Oh, thank you. Kalean entzun dugunagatik badirudi ohikoagoa dela eleaniztasuna ama hizkuntza ingelesa ez dutenen kasuan. Hizkuntza asko edo gutxi jakin, ondoren hizkuntza dezente dakien pertsona bat elkarrizketatuko dugu. Bai, Jon Sindreu. Eta zu? Elkarrizketa hemen izango da? Ez, hemendik oso urruti, baina bertara iristeko oso modu partikularra daukat. Ikusiko. Zertan dabil hau? Kike, nola etorri zara? Bueno, garraio sistema berria. Magia, eh? Jon, zu katalana zara, Barcelonain jaioa. Bai. Londresen bizi zara, aspaldetik. Bai, 12 urte. Eta? Elkarrizketa euskara zeingo dugu? Bueno, bai. Nire ama bilbotarra da, eta orduan, ni umean nintzenean, niri euskaraz hitz egiten zidan. Eta, gutxi gora bera, hitz egiten dut pizka bat euskeraz, baina ez dut inoiz Euskal Herrian bizi, eta ez dut inoiz praktikatu askorik. Etorri nintzenean hemen Londresera, deskubritu nuen, Bethnal Greenen Euskal Etxea dagoela. Eta orduan, pentsatu dut, zeo zer egin behar dut hemen, eta orduan klaseak egin nituen. Baina, berreskuratu nuen pizka bat, baina orain ere galdu dut. Ez dut hitz egiten, ez dut klasek egiten. Eta hau da euskaraz ematen duzun lehen elkarrizketa? Bai. Beraz, orionekoa gara. Bueno, ikusiko dugu audientzia, ezta? Baina bai. Aizu, Jon, zu ekonomia kazetaria zara, ekonomia idazten duzu, bai Kataluniako edabidetan, eta baita ere, besteak beste, The Wall Street Journal egunkarian. Bai. Aspalditik? 10 urte edo. 10 urte. Bai. Ekonomia globalizatuaren ikuspegitik, nola ikusten da hizkuntza gutxituen egoera eta etorkizuna? Hizkuntza txikerrak ekonomia globalizatuarentzat ez dira existitzen. Hori da... Ez dugu kontatzen. Euskera ez da merkatua, eta katalana ez da merkatua. Adam Smith esaten zuen, kapitalismoaren gauza garrantzitsua da, dira eskala ekonomiak, ezta? Eta eskala ekonomiak, ez dakit, Meta, Alphabet, Tesla, inbertsio handi bat egiten dute, produkto bat egiteko, kostua berdina da 2 milioi edo 10 milioi person bidaltzen baduten. Orduan, merkatu homogeneo nahi dute, ezta? Enpresa handiek nahiko luketena da, merkatu homogeneo. Produktibitatea da merkatu homogeneo bat aurkitzen. Eta orduan, erderaz hitz egiten dute. Eta azkenean gu ez dara merkatu bat. Ikusten baduzu, ez dakit, pelikulak edo serieak edo orain ikusi alduzu ez dakit, serie danesak Netflixen.
Eta, agian, aurkitu alduzu, egun baten, serie bat euskaraz, famatua izango dela munduan, baina izango da serie bat. Baina globalizazioan, ingelesa, erdera, hau dira produkzio handiak, ezta? Oso hizkuntza gutxi, azkenean. Oso hizkuntza gutxi, azkenean. Jendea Euskal Herrian, erdera hitz egiten badute, produktuak erderaz aurkituko duten. Hori da, errealitatea. Errealitatea nahiko gordina, esango genuke. Bai. Ez? Bai. Zuri entzunda garbi dago, globalizazioa ez doala gure alde. Bueno, ez, zeren guk erderaz hitz egiten du. Orduan, azkenean, globalizazioa ez baduzu ingelesaz edo erderaz hitz egiten, etorriko dira, ezta? Baina merkatu globalen produktu homogeneo bazara, orduan ez. Eta gure kasuan, euskararen kasuan, zer egin genezake? Euskara leku garrantzitsua eukiteko munduan, jendeak erdera gutxiago hitz egin behar du. Eta euskara gehiago. Bai, euskara gehiago, baina badauka, ingelesak esaten dute, zero-sum game. Diskurso ofiziala da beti, hizkuntz gehiago hobeto dira. Eta agian egia da, pertsonalki, nik hizkuntz asko hitz egiten dut, eta niretzat, oso baliogarria da, baina gizarte baterako ez. Azkenean, euskara bakarrik Euskal Herrian hitz egiten da. Eta ez badago merkatu bat euskeraz, edo bakarrik existitzen badu merkatu artistikoa, edo prestigioko merkatu bat, baina ez dago mass market, esaten duten enpresak, azkenean hizkuntza hil egingo da. Gure arazoa erdera da, eta pizka bat ingelesa, baina erdera. Eta Jon, zuk dakizunetik euskarari ze abantaila ikusten dizkiozu? Badugu abantailarik? Bueno, nik uste dut, gizartean prestigio asko daukala euskara. Hemen ere. Hemen ere? Bai, Inglaterran, jendea, jende, kulturako jendea, ezta? Eta akademikoak eta jendea. Beti pentsatzen dute, euskara enigma bat dela, ezta? Eta enigma interesgarria. Nik esaten badut, ez dakit, ni katalanaz hitz egiten dut nire semeekin, jendea askorik esaten du, hori dialektoa da, ezta? Eta nik esaten badut, ez da dialektoa, erderako hizkuntza ezberdina dela, jende askorik esaten dute, bai, egia da, eta Bilbon eta Donostian ere hitz egiten dute, ezta? Eta pentsatzen duten, hizkuntza ezberdin bat badela, euskera da. Ara? Bueno, ez dakit zergatik, baina badauka nik uste dut prestigio handia. Beraz, Jon, zuretzat garrantzitsuena zer da? Bueno, niretzat garrantzitsuena da merkatu eksklusiboa euskeraz eta katalanaz sortu edo aurkitu edo kontsumitzailea zeo zer aldatu behar dugu, nire ustez. Baina ezin dugu aldatu bakarrik kanpainarekin edo ez, zeo zer aldatuko dugu politikoki erdera gutxiagoa hitz egiteko. Agian ez dakit eskolan edo kalean, ez dakit, baina azkenean leku eksklusiboak aurkitu behar dugu, eta orduan jendea etortzen badira Euskal Herrira lan egiteko edo Katalunia lan egiteko, behar dute hizkuntza, azkenean jendeak ikusi behar duela euskera dela bidea bat dirua egiteko. Garbi esan duzu, Jon. Eta azken kontu bat, COVID-a pasa duzu? Bai, pasatu nuen, hemen Londresen. 2020an mundu osoan zabaldu zen COVID-ak kaleak hustu zituen. Baita Londreskoak ere, hiri zaratatsua isiltasunean murgilduz. Tamesis ibaiaren ondoan gaude, parlamentua eta Big Ben eraikina atzean ditugula. Eta hemen ikusten duzuen hau, The National COVID Memorial Wall da. 2021 batean, Erresuma Batuan COVID-ak jota hil ziren 240.000 pertsona gogoan izateko sortutako memorial. Bertan argibideak 23 hizkuntzatan topatu ditzakegu. Eta horietako bat, euskara da. Ikusten ditugun hizkuntza guztien artean, estatu hizkuntza ofiziala ez den bakarra. Ali, kaixo? Kaixo! Ezagutzen duzu COVID memoriala? I actually didn't know anything about it until you arranged for us to meet here, and I was like, wow, what an amazing place. Ali, zu etnologiko ordezkaria zara. Azalduko zeniguke zer den etnolog? Yes,
Ethnologue is an SIL global publication. We provide a comprehensive listing of all of the known living languages in the whole world. Our focus is on what we call language ecology, and that's really about who is speaking these languages, where are they, and how do they use them. Beraz, etnologek munduko hizkuntzak nolabait kontabilizatu eta sailkatu egiten ditu. Zergaiti da garrantzitsua eta nola egiten da? Our purpose at Ethnologue has been to try and tell the story about the minoritized languages of the world. And we have people all over the world who tell us information about the languages that they know about. You know, languages are always changing, they're dynamic, and the way that people use them is always changing, so our information has to be updated all the time. Idea orokor bat izateko zenbat hizkuntza hitz egiten dira munduan gaur egun? We know of 7,159 living languages in the world today. So we have a scale at Ethnologue to categorize where a language falls in terms of its vitality. We look at a number of factors. One of the key factors that we look at is whether the language has an official capacity. For example, is it used in government, in education, in media? So, for example, a language that's used at a national level, so in a whole country, for government, for education, etc., those get an EGIDS value of 1. So that's the strongest languages, an EGIDS value of 1. One of the other things that we look at, if a language doesn't have an official capacity, so for the weakest languages, we see that only a few words and phrases are known even in the language, even by the oldest generation. And we classify those languages as EGIDS 10. So you can see that the strongest languages have a low EGIDS value and the weaker languages have a higher EGIDS value. So if we look at this in terms of the whole world, the majority of languages are actually in the middle. The majority of languages are around EGIDS 5, 6A, 6B. Eta beraz, euskara non kokatzen duzue? So because euskara is used in an official capacity in some Basque regions, we classify it as EGIDS 2. Zer esan nahi du horrek? Well, what's amazing is that it is still an EGIDS 2, even though it's been under threat for such a long time. Some people would even say that it's been under threat since the Romans. So the fact that a language that has had the challenges that euskara has had is actually very unique. Beraz, esango zenuke euskara kasu aurreratu badela gainontzeko hizkuntza gutxituen kasuan? Yes, as we've seen, euskara has an EGIDS value of 2, which is very strong, and it has 1 million speakers, which is actually also a very significant number. If we look at the number of languages in the world, we mentioned that there are 7,159 languages, living languages known in the world. Of those, only 456 have 1 million speakers or more. So again, we see that it is quite a bit stronger than the majority of minoritized languages in the world. So some of the other factors are things like, for example, the attitudes of the speakers. And we are aware that most euskara speakers are positive about their language. They're enthusiastic about it. And that's not the case for all minoritized languages. But there are also some factors that are less encouraging. Okay. We're aware that not all those who identify as Basque speak euskara. And we also see that not all euskara-speaking parents are passing the language on to their children. And that's a concern, that's a risk factor for the language. Beraz, etorkizunera begira zeintzu dira euskararen eta beste hizkuntza gutxituen erronkak? One really important thing, the most important factor, is whether the next generation is learning it. So is it being passed on to the children? Are parents teaching their children euskara as their first language? The other thing that's really important is for people to be actively using the language in many situations. Not all the time, not always, it's not always suitable, but to have daily situations where they use the language actively. So that might be at home with their family, that might be when they go out for a coffee with their friends, it might be when they're texting their loved ones. And that just again provides protection, it provides a function for the language that can really help a language as it moves into the future. Beti izan duzuen zalantza, bengoz argituko dizuet. Zebrak beltzak dira
eta 10 zuriak dituzte. Eta orain guazen munduko zebrabiderik famatuenera. Abbey Road, Beatles taldearen azken diskaren azala. 1000 bider imitatua. Izaro, baina Beatlesak lau ziren. Konponduta. Ba, daukagu azala, guazen gure musikarien gana. Mikel, nola liteke Londresen euskal musika zigilu bat sortzea? Konta iguzu. Bueno, hau hasi izan, ni hemen Londresen bizi izan naiz, orain dela 14 urte, dagoeneko. Bai. Eta, ni beti musika zale amorratu izan naiz, musika ikatzen nun, baita hemen unibertsitatean. Eta, poliki, ni diska hauek kolekzionatu egiten ditun. Geroz, hemen Londresetik hasi nintzen euskal musika arloan, geroz eta gehiago sakontzen. Eta, zigilu hasi izan, aurkitu nun Euskal Herrien, 80. hamarkadan musika egin zutenak, eta ez zutela inoiz kaleratu. Eta nik uste nun, musika hori interes bat izango lukeela. Hemen Londresen. Zer motatako diskoak dira zuk argitaratzen dituzunak? Hemen daude? Bai, hemen dazkagu, haintxe bertan, da Asier Maia, Gazteizekoa, Garazi Nabas, jotzen du akordeoia, eta hau nahiko ezaguna da, gainera, Pascal Gain. Iguzki, euskara, ara? Beakein ditu filmetantzako musika asko. Eta hori ikusten dut, Joseba Irazoki. Hori da baita, gitar jolea. Eta gero, Berde Pratoena, Tolosakoa. Zeinek esango luke, Londresera etorri eta euskal abeslarien diskoak aurkitu behar genituenik, hemen erdi-erdian. Aizu, Mikel, Bea Sormendia ezagutzen duzu? Ez ezagutzen. Ez, uste dut izar horrekin dagoela. Guazen beraren gara. Guazen bat. Apa. Apa, kaixo. Plazera. Ondo. Plazera. Ez den duten elkarre zautzen, ez? Ez. Zubea, arabarra zara, familia musikazalea, aizpa ere idoia musikaria da. Zertan ari zara Londresen? Oindala 12 urte, etorri nintzen Londresera, musika modernoko kantuko gradua ikastera. Nere plana zan 4 urte geratzia hemen eta ja 12 noia. Luzatu dira? Bai, luzatu dira. Bai. Bea, musika aipatu duzu, baina zertan aritzen zara zehazki? Alde batetik nere proiektua daukot, oindala hilabete batzuk kaleratu nauen nere lehen diska, eta horrekin atope oso pozik, eta gero beste proiektu batzutan bai, sesio musikari bezala. Zer da hori, sesio musikaria? Adibidez, ahotsa grabatzen proiektu desberdinetarako. Batzutan taldeak behar dute agian gitar jolea edo abeslaria, eta ez dakate eta kontratutu egiten duten norbait profesionala, eta sesio hortatik ordaindu. Hori da. Proiektu desberdinekin, hola lanian, musika murgilduta pixka danetatik. Zu Bea, hainbat hizkuntzatan kantatzen duzu, inglesez, gaztelaniaz eta euskeraz. Bai. Zuk euskarazko letrak eta bestea dituzten diskoak. Nola hartzen ditu horiek hemengo jendeak? Nik uste azkenean Londres dakana da globalizazio hori eta jendea badaka nolabaiteko grina, gauza ezberdinak entzuteko, ikasteko eta kultura ezberdinetatik gauzak ikasteko. Eta azkenean euskera, ez dakit Turkiatarra edo Afrikako musikak edo Brasildarrak dakate toki handia hemen. Beraz, Mikel eta Bea, euskaraz egiten dituzuen lan horiek harrera positiboa dute. Bai. Publiko horren perfila zehazterik baduzue? Nik uste dut danetatik, kontzertuetan nire kasuan danetatik ikusten dut adin ezberdinetakoak. Egoten da jentia ezagutzen dauenak euskara, nik begia da kontzertuetako deskribapenian jartzen dut euskalduna zela eta euskeraz abesten dutela. Orduan, bado jentia datorrelaia jakinda hori, ez? Eta beste batzuek ez dago ezagutzen, baina nik beti Ogotzan beti esaten dut, Basque Country eta pixkatola sartzen dut, ez? Eta harrera beti esaten da superpolita, eta nik igertzen dut batzutan inkluso atiak zabaldu doztala. Nola, esate baterako? Oindala gutxi HMak kanta, nire diskoko HMak kanta euskaraz, Jazz FM-en jarri zuten,
baita One Jazz irratian, eta bueno, ez dakit oso harrera, nago oso pozik eta oso, bai, harrerakin, oso polita. Zuk aktuazioak ere antolatu dituzu, kontzertuak antolatu izan dituzu hemen, ez? Bai. Azkenengo udan, Berde Plato izan zen, Xabier Elkizeakin, Ibon Errenjerekin, eta Kriston Harrera oso polita. Pixka bat kontatu diguzu zertan zabiltzaten, baina zehazki momentu honetan, ze proiektu dauzkazu eskuartean? Ni baintxe bertan, disko bat kaleratuko du Xabier Elkizearekin, Jorge Oteizaren eskultoraren zintarekin egin zituen eksperimentuak. Inork etzekien... Experimentu sonoroak? Sonoroak, bai, beak erabiltzun zinta eta beak grabatu egiten zen, bere abotsakin, nun imaginatzen zuen musika pieza bat egiten, eta beak juten da kontatzen pieza hori zinta batean. Eta nik uste urtea bukatu baino lehen, diska bat kaleratuko dugu. Eta zu beha? Diskua kaleratu berri dut. Así que oin kontzertuak ematen eta bai hemen Erresumatuan eta baita Euskal Herrian. Baina arraituko zaituzegu, baina Euskal Herritik eta zorte hon. Mi esker. Mi esker. Munduan 7.000 hizkuntza inguru hitz egiten dira. Horien artean asko desagertzeko arriskuan. Euskara ez da hizkuntza erraldoia, baina munduan hiztun gehien dituzten hizkuntzen 10% barruan dago. Hori da, ez gaude guztiz osasuntsu, baina aurrera goazen hizkuntza komunitate eredugarria gara beste askorentzat. Munduan gero eta gehiago gara gure hizkuntzetan eroso eta normal bizitzeko ahaleginetan ari garenak. Beraz, euskararen bizi berritzea, mundu hobe baten alde euskaldunok egin genezaken ekarpenik garrantzitsuena izan daiteke. Datorren astean, gehiago, bien bitartean ondo izan, eta hobeto bizi!